Eusko ikaskuntza, jakitez. Kulturarloa Euskal Herria irratian. Jon Sarasua, irekidura, jarraidura eta bestelako jakingarri asko. Iradokizun eta gogo eta sorta bat ekarri digu Jon Sarasuak berriki Iruñalde honetara. Baita kezkak ere, arrangurak. Ez baitugu oraindik behar bezala zehazten kontzeptuatzen gertatzen dena, egiten duguna eta egin beharko genukena. Esperientzia arras interesgarria ere ekarri diguna, erraldoien txokoan, Iruñean, aprilaren 29an esan zizkigunetarik, esan zituenetatik pasarte batzuk, zertzelada batzuk hautatu ditugu geure saio honetarako. Geure saio hau kultur arloa Euskal Herria irratian, auzolanean Eusko ikaskuntzarekin. Jon Sarasua azken aldi honetan, Euskal Herrian hizkuntzaz dugun esperientzia Hego Amerikako herri indigenetako jendearekin konpartitzen ari da. Baliagarrian izan ditekelakoan, Kitsua edo Aimara bezalako hizkuntzak bizirik iraunerazteko. Ez horiek bakarrik, txikiago diren, hiztun gutxiagoko beste hizkuntzak oso ugari baitira Hego Ameriketan. Aruntzako zerk balio dezaken esateko orduan, praktikoa da, hori ere sistematizatzeko, errepasatzeko geurean gauzak zertan diren. Lehendabizi gogoeta bat irekiduraz eta jarraiduraz kontzeptu hauen inguruan. Alegia, hartzen jakin beharra eta aldi berean lehenagotik dugunari eutsi. Jon Sarasua. Gure kulturak egiten duena eta egin beharko duena da jarraidurarekin batera irekidura kombinatu. Eta irekidura da, gure jarraidura horretan irekita egon datuei. Historiak, unean uneko gertaerak, unean uneko beste kulturek, munduak, globalitateak, harremanek, igurtziak, inposaketek eskaintzen dizkiguten datu eta bide berri. Eta nik uste, askotan esana dela, Euskarak segura asko iraun badu, enigma bada, zergatik iraun dugun, nola, zeratik hainbeste, baina asmatu dugula jarraidura eta irekidura hori kombinatzen. Erromatarren garaitik, aurreragotik, eta gure kultura etengabeko nahasketa hori dela, ez? Polita da hartzea dozer gauza, trikitisa irekidura hutsa da, trikitisa da irekidura zezen zutan, antzadanez trena egitera etorri ziren italiarrek ekarritako instrumentu bat adoptatu zuelako garai hartako euskaldune. Beren kultura erromeria egiteko irekidura hutsa, baina zertan jarraidura erromeria egiteko ohiturari segi ziotela instrumentu aldatuz. Eta gauza bera eskupilotarekin, pilotarekin, eta zer zenik ez, bestein bat konturekin ez. Eta hortan, nagusiki bertsogintzan, bertsolaritzan ibili naiz, euskal kulturan ibili naizenean, eta uste eta adibide polita dela, ez. Azken 20 urteotan bertsolaritzak egin duena izen da, bere modura, ondo edo gaizki, dainan gustorako egon liteke, baina bere modura, jarraidura eta irekidura kombinatu. Oso horreka gaiztua da, ez? Ematen du, jarraidu eta irekidura eroze modutanen kombinatuta ere, aurrera goaz, ez. Aurrera goaz, jarraidura zen sakon bat izaten asmatzen baldin badugu, eta aldi berean irekidura inteligente bat, ez? Bertsoak ere bukazezaken askok izaten zuten modua. Bertsolaritza autentikoa da, sagardote egiten egotea, eta txirritaraino hori bai bertsolaritza autentikoa. Hortik aurrera antzokia hori desbirtuatzea da, ez da? Eta beste muturrean egon ziteken esaten duena, ireki gaitezen rapera eta rockera eta ez tekin ora, eta aztu ezagun 8ko txikia, 8ko handia, eta tradizio bakarrik eta bilutzik kantatzearen gauza kutre eta asko esan duten moduan kulturaki hain pobre hori, ez da?
eta berso munduak egin duena, egin du, azkenean esatea ez gu kokatzen gera gure jarraiduran, balio digu bizitzeko, maite dugu hau, nahi dugu hau izan, improvisazio biluzia, esango dute batzuk kutrada dela eta ez duela balio kultura garai moduan esan dezatela, baina gure gu kokatzen gara tradizionetan eta jarraitzen dugu kantatzen, txirrita moduan zortziko txikian, biluzik eta improvisatuta. Beraz, gure jarraiduraren funtsari uzten diogu, eta horri eutziz ikusi ezagun zertara iekin nahi dugun. Telebistara, internetera, doinu berritara, esperimentuetara, BTKdetara, munduko beste improvisazioak ezagutzera, hor dabil, onde edo gaizki, nire ez nago guztiekin adoz, baina bertsolaritza bere gestioa egiten bi indar, bi kontzeptu nagusi horien erdian, ez. Jon Sarasuaren esanak, kontzeptuak, izan badira baina baliatu beharko genituzke, nortasunaren gramatika eta bestelakoak, eta egin beharko genukena ere egoera zein den deskribatzeko eta baloratzeko diagnostikoa zuhurki egitea. Alegia, nola gauden jakiteko hitz egokiak erabili. Jon Sarasua. Lehenbizik aldatu behar dena, gu konpartitzeko izan beharko dugu, aztertu beharko dugu nola gauden, ez? Eta gu nola gauden honetan, eritziak ere, danelako dauzko. Badago, Jose Manuel Odriozola bat, berrian irakurtzen baldin badiozue, tesi, oso kontutan hartzeko tesi batekin. Eta esaten duena, ez, azkenean, hemen hizkuntzak eta botereak determinatzen ditu, gerra hori galdu dugu, eta ez dago posibilitaterik momentu honetan eta marko honetan eta bide honekin, eta behar bada ez markoa eta bidea aldatuta ere, atzera pausorik gabeko kolonizazio mental batean jasartuta gaude. Hizkuntza baten berreskurapenak beste minimo batzuk eskatzen ditu, eta minimoitatik oso behera gaude. Tesi bat oso kontutan hartu beharrekoa, eta nik uste arrazoi elementu asko dituela. Eta bestetik badago, Espainia bien bat, ez? Hau ondo doa, eta gero eta gehiago hitz egiten da, eta ez dakiz zer, eta inbertitzen dugu, eta legin egiten ari gara, eta ondo doa, nolabait esan da, ez? Kontua, eta egia da, libera hilan programa ditugula, baina inoiz baino gehiago, ez? Nik uste ez dala serioa hola ibiltzea, ez da, orduan nolabait, instituzioetik gertu daudenek, esan behar dute nahi kondo doala, bereiek izan direlako egon dienak, eta Ezkerra Abertzalekoek esan behar dute ezetz, bereiek ez direlako protagonistak izan, da, ez zait iruditzen oso serioa diagnostikoa egiteko modu hau, ez? Uste, hizkuntza baten garapenaren diagnostikoak badituela, elementu batzuk medikuntzara gertu batzen dienak, minbizi bada edo katarroa da. Ezin du medikuek hasi eztabaidatzen minbizi baden edo katarroa den, ez badaude parametro batzuk ikusteko hizkuntzak ze baldintzetan bizi berritzen diren, ze baldintzetan hiltzen diren, zein diren hizkuntza bat bizi berritzeko baldintza minimoa. Zentzu hortan uste gure egoera kezkagarria dela. Eta alarmarako elementu txiki asko dagoela, eta ez bakarrik momentuan Iruñan nagoelako, eta zuek horretaz ni baino askoz gehiago dakizuelako, ez? Begiratu orokor batetik ere, egoera kezkatzekoa da. Eta bestetik, paradogikoki, 50 urte hauetan egin dugu bide eder eta paregabe bat. Paradogikoa da, baina hala da. Bereziki gaztetzarenean munduko beste jatorrizko herriei konpartitzen pixkat estrategiak eta nondi kontuatzen zara, 50 urte hauetan egin duguna, Euskara Batuaren adostasuna lortu, frankismo betean, frankismoaren bukaeran ikastola moduko gauza bat sortu, momentutan ikastolak moduko hizkuntza batzuk, jatorrizko hizkuntzan soilik ardazten direnak, ameskeria hutsa da, gaur egungo munduko herri indigena praktikamente guztietan. Amestu ere ezin dute egin, horrelako ereduko ikastola batzuk sortzea, eta are gutxiago herri ekimenetik, eta
eta gobernuaren kontra, eta berez, da, benetan, egin dana, izugarria da. Eta geroztik ere, sortu diren estruktura guztiak, hizkuntzaren korpusa, hizkuntzaren estandarizazioa, terminologien garapena, unibertsitate esperientziak, enpresa munduan egiten ari dena, egiten ari dena munduko edozein jatorrizko hizkuntzatik begiratuta, ederra da. Eta uste hori ere badaukagula autoestima hori hartu beharra, eta rekonozimentu hori egin beharra, bai horretan parte hartu duten herri ekimenei, eta baita ere horretan lagundu duten, zergatik ez, instituzio publikoi. Neurri batean, gutxi edo gehiago askoren lana izan dela, ez? Euskararen aldeko lana nazioartekotzen ari da Sarasua. Kooperatiben esperientzia Brasil aldean ezagutarazten ibili da joan diren 10 urteotan. Arlo sozioekonomikoan, hortxe, baina hortik beste arlo honetara hizkuntzarenera ekarri du orain egitekoa. Hizkuntzaren garabidean aholkularitza emateko lanetan ari da. Ameriketako indigenen hizkuntzak ugari dira, Hego Ameriketan, eta galbidean daude hein handi batean batipat hizkuntza txikiak. Badira, milioika hiztun dauzkatenak, hoietan ezagunenak Aimara eta Kitsua. Hoiek ere transmisioan galera handiak dauzkate azken urteotan. Baina alegina egitea merezi du eta Euskal Herritik zertan laundua badagoela horixe lehendabiziko konstatazioa. Zertan eta nola, gurean balio dutenak zein diren kontutan hartuz, indarguneak zein ditugun aditzera emanez. Guri balio izan badigute, bestentzat ere baliagarri izan ditezke. Eta hor batetik hizkuntzaren garrantzia, autoestima edo harrotasun puntu bat, kulturgintza eta ekoizpena, beste estrategia eta egiteko modu batzuk, hoien artean gune hegemonikoak edo hegemoni guneak. Hegemonia gunena, lehen aipatu duana. Igual guk ere oraindik ez daukaguri aski barneratua, oraindik gabiltza unibertsitate elebidunaren atzetik, konturatu gabe behar bada unibertsitate elebidun diglosikoa bezain importanteagoa dela, unibertsitate gune hegemonikoak sortzea, nahiz eta txikiak izan, igual periferikoak, nahi bada pribatuak batzuen hitzetan, baina behar ditugula, gune hegemonikoak behar ditugula herri honek, botere gune ditzen dianik, ahalmen guneak behar ditugula, seguru asko hamarkada batzutan sare minoritario izatera kondenatuta gaudelako. Eta ez lurralde hegemonia ezarriko duen botere gune politiko bat ez dugulako eukiko. Eta eukiko dugunean ere, gure klase politikoa ez dagolako txiporterako prestatuta. Besteak beste, euskaldunok minoria bagarelako. Orduan, sare izatera kondenatuta gaudenean, sareak korapiloak behar ditu, nodoak, ez? Eta nodo horiek izan behar dute gure botere guneak. Nodo bat da, berzosa elkartea, eta beste bat izalike, argia, euskal komunikazio mundua, eta euskal unibertsitatea, eta behar ditugu sare izateko botere ahalmen guneak sortu, ez? Botere ez da beti botere publikoa. Boterea ahalmena dagoen gune bat, ez? Gero hori, ez da, pixka gure mezua, hiztun osoena, ez? Hiztun osoak, ez? ABBA, ez da? Hau da, bilbide naturala eta kulturala osatuko duten hiztun osoak sortzea izan behar duela, 21. mendean biziko den hizkuntza baten estrategia, batasunari lehentasuna, ez? Hizkuntza baterakoa da bar, ez delako harritzekoa gure moduan, herri indigenetako energia, oso energia refraktantea dalako, da divergentia. Hori da, guk horretaz asko dakigu. Zot garala herri bat bereziki gure txikitasunean oso gizarte energia handikoa, da bataz beste euskal gizartea, baina gure energiaren ifrentzua da, energia hori divergentzia maila handikoa da. Bakoitza oso gure amaren seme gara eta berehala sortzen dira artean zatiketak, idea berak sortzen ditu lau variante, oso
divergentzia handiko gizartea da geurea, Euskal Herria, eta hori arazoa da. Baina uste, justu azken 50 urtetan, honetan behintzat lortu ditugula funtsesko konfluentzia batzuk, eta horri esker etorri dira gure aurrera pausoak, euskara batua lortzerakoan, ikastolen mugimendua ernaltzerakoan, eta barrez. Gero kalitatea eta kantitatea, Euskalden hitz egin du, eta uste gure ari gala hortaz konturatzen euskararen mundutxoan, kantitatea oso kezkatuta egon garela, eta nik uste gaur egun dia esan behar dela, euskaraz bizitzeak mereziko badu etorkizunean, kalitatezko euskaldun izateak duela mereziko. Eta bestela, esatera ez, besteak beste, inoren larruen ez sartzeko ez, baina euskaldun izateak merezi du iztuen osoa izateko. Eta euskaraz espresatzeko gure nabardura guztiekin, eta gozatzeko, beste hizkuntza batzeko ez duten moduan, euskalkien gozamenez eta nabardurez. Eta euskaraz sortzeko, eta euskarak ematen dizkigulako sortzeko aukera batzuk, askotan hizkuntza handiagoek ematen ez dizkigutenak, beste kanpo gehiago dagoelako betetzeko, eta gure seme-alabek galdetuko dute euskaldun izateak merezi duen. Besteak beste eukiko dituztelako hainbeste input zoragarri, interesgarri beste hizkuntzetan, eta jakingo dutelako. Eta Pixarrek ateatzen dituen pelikula animaziozko eder gidoi hiperinteligente horiek, ia nik ere, ez dakit, laizter nahiago izango dut, jatorrezko hizkuntzan ikusi. Eta segurasko gure seme-alabak ere bai, ez da? Orduan, euskaldun izateak mereziko du baldin eta plus bat aportatzen baldin badu. Ematen baldin badu, beste zerbait, beste mundu bat, beste literatura bat, beste kultura bat, beste harreman batzuk, beste gizarte sare baten parte hartzeko aukera, ez da? Orduan, pixkat horti duaz baita ere, gure euskararen estrategiak, ez? Ari dira esaten momentuntako agintarien leitmotiba da, nola esango neke pixkat, euskararen etorkizuna interneten balego moduan, ez? Interneten kokatzen garen, orain teknologi berriak deskubritu ditugu eta horrek ekarriko du gure salvazioa. Noski hori izango da ezinbesteko tresna bat, sare horretan egon beharko dugu, baina sare virtuala baino areago, segurazko beharko dugu sare soziala. Hau da, euskarak ematen digun plus bat, hain zuzenak gure txikitasuna da baita. Eta gure harremanak, eta gure igurtzia. Eta bertsola hiltzaren munduan internete funtzionatzen du, eta foroa daude, eta bertso plaza dago, eta internet momentuntan bertsola hitzak sarrera asko dauzka, zergatik, bertsola hiltzaren sare soziala dagoelako bizirik. Bertso eskolak, kuadrilak bestetan egiten dutenak, eta hori, estrategik moduan, bertso sare elkarteak antolatu egin duelako, eta azken 20 urtetan egondalako horretarako transmisio generazional bat, ez? Orduan, internetek ez dizkigu babak eltzetik aterako, ez? Beste gizarte batzuk ezela, guk sare soziala, gertutasuna, beste harremanen ekologia bat beharko dugu, seguru asko, hizkuntza moduan ere irauteko. Behar bada, nabil, pixkat hipotesiak botatzen, ikusten duzu modan saltoka, Ameriketatik Euskal Herria. Pixkat ari nintzen montan, kalitatea, kantitatea, gaur egun elementu kualitatiboa, hizkuntzarekin gozatzeko gaitasuna, hizkuntzaren sormen gaitasuna, hor jokatzen dugula, etorkizunaren parte bat, ez? Eta noski, ukatu gabe, kantitatearen garantzia, eta beste dena, ez? Eta gero, pixka laburtzen dugu baita ere, lautrasna, pixkat ikus dezaten, ikus dadin kanpora begira ere, zein izan dela hemengo estrategia, lautrasna handi behar dituela, hizkuntza batek momentu hontako egoera baten garatuko bada, ez? Bat korpusa, hizkuntzaren gorputza bera, hizkuntzaren batasuna, estandarizazioa, terminologien korpusa, hizkuntzaren gorputza garatu, normalizatu eta berritzea, bigarrena hezkuntzan txertatzea, hirugarrena hedabideak,
edabideak, eta gaur egun edabide audiovisualak, eta mundu hortan txertatzea. Eta behar da, laugarrena produzio kulturala. Piskat, gasolina simboliko, hizkuntza komunitate horren gasolina simboliko moduan. Gero beste gauza asko daude, helduen alfabetatzea, eta barta baina nolait lau tresna basiko horiek landu behar dituela ez. Eta behar bada bintzat hizkuntza hundienekiko mezua da, 21. mendea ja esaten ari da UNESCO ere, gako izango dela munduko hizkuntza askorentzat, behar bada gehienentzat. Eta bereziki handiek, hau da, 21. mendean eskolan txertatu ez dagoen, eskola hegemonikoetan txertatu ez dagoen, telebistarik ez duen, unibertsitatean sartu ez den, eta nolai korpusa bateratu ez duen hizkuntza batek, zaila daukala. Jon Sarasua entzun dugu, zer erakutsia badugu, betirez da horregatik pentsatu behar, geurea larritasunetik atera denik. Gehiago ere, askoz gehiago ere esan zituen, hoiek beste une baterako. Sarasuak esandakoetatik batzu dira ona ekarri ditugunak. Kultur arloan zabaltzeko, Euskal Herria Irratian, eusko ikaskuntzarekin auzolanean jorratzen dugun kulturgintzaren zabalkunderako saioa da kultur arloa. Eusko ikaskuntza, jakitez.